gutxinaka algoritmoa. Kenketarako algoritmo honetan, kenketa gutxinaka egiten joaten gara. Zenbaki hau deskonposatzen dugu eta poliki-poliki juten gara besteari kentzen. 600 ken 300, 617 ken 300, 317. 317 ken 10, 317. 317 ken 30, 277. 277 ken 7, 270, 270 ken 9, ken 2, 278. 300 gehi 10, gehi 30, gehi 7 gehi 2, 349 dira. Hau izango litzateke prozesu luze bat. Beste adibide bat. 546 ken 329. 500 ken 300, 546 ken 300, 226. 226 ken 20, 226. 226 ken 9, 117. Hirugarren bat. 724 ken 596. 724 ken 500, 224. 224 ken 80, 144. 144 ken 6, 128. Ikusten denez, lehenengo adibidean pausos pauso joan gara 10 edo 100 osoak bilatzen, eta besteetan beste kalkulo batzuk egin ditugu. Buru kalkuluaren garapenaren arabera ikasleek batzuk edo besteak egingo dituzte.